50 lanposturako 3.500 eskari, ila langabeak adina. Baina behin kurrikulunak eta enpresarien eskaintzak sailkatu ondoren, 200 izan dira elkarrizketara deituak. Zehola lanpostu bat libre, elektrizizantzako, da, nire esperientzia aldetik 5 urte eskatu zuten, da, justo... Y pedí también... Batzuk eskari bat baino gehiago egin dute, eta pozik dira aukeratuak izan direlako. Limpieza de caminos y carretera. Papergintza ondoratu zenetik Tolosaldeak ez du enpresa hundirik, eta zerbitzuak hazten ari badira ere, oraindik ere erdia industriarlokoak dira. Prestakuntza bai, baina denek batez ere esperientzia eta malgutasuna eskatzen dute. Egingo diegula proba bat tailerrian, soldadura proba bat eta montajeko proba bat, eta ez da bakarrik momentuan egin dezaken lana, baizik pertsona bati behiratu hartzaio ze evoluzio eduki dezaken baita ere. La preparación que pueda tener una persona de hecho. Ostalari hau ere, gaitasun ugari dituenaren bila dabil. Tiene que ser un abanico de posibilidades. Lanbideren enplegu programak behin-behineko 50 lanpostu sortzeko laguntzak eskaintzen ditu, baina lurraldeko eta eskualdeko eragileek gehiago eta luzeagoak ere aurre ikusten dituzte, deialdiaren arrakasta ikusita. Txarra da, eskatzaile asko egotea, horrek esan nahi duenako langabezi kopurua badaukagula, baina ona aldi berean, ikusten dugula merkatua moitzen ari dela, ikusten dugu enpresak edo eta gehiago deitzen digutela, interesatuta jendea kontratatzen.